eta gizon hile hori horrek asko agintzen du zer da greba bat. Solasaldi asko izaten ditugu gure seme alabekin nagusien munduaz, baina euren munduaz hitz egiteko ez dugu sekulastirik topatzen. Hiruk alerta zerbitzua aurkezten dizue, gurasuek zuen mugikorrean izan dezazuen aurren munduan gertatzen denaren berri. Gaur aizeak eta Mikelek musu eman diote elkarri, ezta? Elkarrekin.